Animaliak behartu ditugu, ehizatu, haztu, zaindu eta jan eta ikertzen egiten ditugu. Animaliek berriz eta beraien borondatearen kontra elikatu eta jantzen dituzte, botlatzen, gure odorea galtzen, oso ondo pasatzen gure etxebizitza zaintzen eta geure burua defendatzen lagundu digute. Animalia askok, bai gortaiatzeko, bai bere lurraldearen mugak adierazteko mugimendu erritmikoak egiten dituzte, eta hori dantzatiko sogertu dago. Gizakiek animalien mugimenduak errepikatzen zituzten haiek ehizatzeko, eta hainbat hipotesik diote dantzaren hasierako funtzioa animalien ganainoa iristea zela, eta dantzaren sorrera hortik omen datorrela. Historia horrean, gizon emakumeak haitzuloetan bizi zirenean, animalien ezurrak zulatuz, animalien adarrak eta itsas kurkuilduak erabiliz, lehendabiziko haizezko musika tresnak sortu zituzten. Euskaldunon, euskal kantutegian ere, animaliak presentzia handia du. Kanta ugari ditugu, pintxo, pintxo, bimbilibombolo, irutxito, akerra ikusi dugu, eperra, baleari jarritako bertsoak, txoriak txori. Musikagilean berriz animaliak erabilio ditugu, hainbat obra sortzeko, eulizar baten egaldia, animalien inauteriak, eperra. Guk, alegilariak, gizakien doainak neurtzeko erabili izan ditugu. Eta honen ondorioz, azeria zuntziaren irudia bihurtu da. Lehoia basakeriarena, adanoa boterearena, bildotxa apaltasunarena, sugea saldukeriarena, eta oioa bediz koldakeriarena. Hausnarketa hau egin ondoren, elizatzeko ikasle eta irakasleek aurten animaliak komendu nahi ditugu. chiquilla. Plis, plas, sabe la zurilla. Plis, plas, sabe la zurilla. Txano borobila, bufanda gorrilla. Plis, plas, motore jantzilla. Plis, plas, motore jantzilla. Urrotzetan eskuin eta ezker. Plis, plas, motoa luzeoke. Plis, plas, motoa luzeoke.
zorrotzetan, eskuin eta ezker. Plis, plas, motoa